114 dantzari inguru bildu ditu aurtengo Igartzako dantzarien egunak. Eguerdiko 12etan, herriko plazatik hasi eta Igartzaraino ezpata dantzaren segizioarekin alaitu zituzten kaleak. Ondoren, ezpata dantzarien saioaz gozatzeko aukera izan zuten gerturatu zirenek. Bai, badie ja urte mordoska bat, behasainen betidanik ezagutu dan edo izan deun dantzazaletasun horren azken baten emaitza txiki bat besteik ez da. Bere garaien badakiu normalen aurretan edo gaztetan izaten gehala asko ze aktiboago dantza egiteko orduan, baina hor denboran poderioz gertatzen da halako hutsune bat, adinen aurrera joan ezkeo dantzatzeko aukerak asko murrizten die edo utzi egiten die, ez da inerresa ezta. Horri erantzuteko batetik, bestetik behasainen orain ja mende batzuk zeuden halako ohitura batzuk, ezpata dantzan ingurun batez ere, mantentzen deu loinazetan ezpata dantza mota bat, aurrek egiten dutena gaur egun, baina bere garaian gazteagoek edo helduagoek eta egiten zuten, tradizioa zan norberak bere etxean, bere baserrian ezpata luze izatea, eta pixka bat horri begira eta horren referentziarekin eta orain urte batzuk esan da bezala, kofradia itxura edo forma eman genion gure elkarteari, behasainen dantza talderen baten parte hartu duen edo nork parte hartu dezake, eta zenbaiten saio eta prestatu ondoren, zortea daukagu Igartza bezalako leku bat izateko eszena toki bezala, eta horri zuku atatzen saiatzen geha. Igartzak ematen diun ahalbide hori eta nolabait dantzak ere daude oso egokituta leku eta espazio horri, ezta. San Martin plazan egin duna da udaletxean ematen zaio, puntu nolabait esanguratsu edalako udala bera, han herriko bandera hartzen da, geurea kofradiako badaukagu, eta bi banderak bat eginda etortzen geha Igartza. Horrek baduka bere simbologia, nahi izan ezkeo, garai baten Igartzako jauntxok edo handerek eta zeukaten ahalmenaren pixka representazio txiki bat dago hor, hemen bazeukaten ahalmena, momentu jakin batean behasain hiri bildu bezalare hartuzun bere indarra, parekatu zitzaion, eta bi hoien nolabait joko hori ikusten da, bi banderen artean, Igartzako balkoian, jauregian kokatzen die edo jartzen ditugu bi bandera horiek, eta horren jarraipen bezala edo horren ospakizun bezala edo egiten normalki egiten ditugun dantza hauek. Gainera, dantzari eta musikariek urte askoan dantza maisu eta zenbait dantza taldeen sortzaile izan zen Jesus Mari Garate agurtu zuten dantzaren bidez.